Pirritx, porrotx eta marimototx zerura begira daude. Ikusten alduzue ezer? Belztasun handi bat. Zerua lapurtu digute. Izarrak lapurtu dizkigute. Baina nork lapurtu digu zerua? Nor da izarren lapurra? Argi kutsaduragatik da, porrotx. Ez dut argi ikusten. Zerua, ondare naturala da, baina ez dugu zaintzen jakin. Eta orain, ezin izarrik ikusi argi kutsaduragatik. Beraz, gu gizakiok izan gara geude buruari. Zerua lapurtu diogunak. Horixe bera. Argi gehiagik itxutu gaitu. Baina zu ez altzaitu iluntasunak beldurtzen. Nork esan du hori? Iluntasun hutsa ez da existitzen. Argitasun falta baino. Eta argi kutsadura dela eta ez ditugu izarrak gehiago ikusiko. Izarrek beti egiten dute distira. Lurra gure etxea da, eta gure etxe honetako leihoak garbitu beharko ditugu izarrak ikusteko. Prismatikoak hartu eta argi kutsadura gutxiago dagoen leku baten bila joan dira Pirritx, porrotx eta marimototx. Eta itsasargira heldu dira, ipar izarraren laguntzarekin. Faro zaina aurkitu dute, izar erloju batekin. Zer da hori? Eta zer egiten duzu hemen? Itsasargia zaintzen dut, eta bien bitartean izarrei begiratzen egotea maite dut. Itsasargiak marinelei navegazioa laguntzeko erabiltzen dira, gauez nora joan jakin dezaten. Ondo begiratzen jakitea da kontua. Begira! Saturnoren eraztuna! Eta harago ilargiaren kraterra. Eta beste hori, Jupiterren satelite handiena! Eta horko horiek! Pleiadeak! Zer dira Pleia? Izarren aurtzaindegia dira Pleiadeak. Euskal Herriko txoko batzuetan badakizuen nola deitzen zaien? Ololoka bere txitekin. Eta badakizue zer den esnebidea? Nik bai. Eta zulo beltzak? Hori urrengo baterako utziko dugu. Orain adi, izar euria ari du eta. Eta lurrean balda izarrik. Ipurtargiak dira gure lurreko izarrak. Horiek ere gero eta gutxiago ikusten ditugu aspaldian. Ipurtargiek ugaltzeko ematen dute argia. Emeek ezin dute egan egin eta arrak deitzeko pizten dute. Baina inguruan argi gehiegi dagoenez, ez da hemen argia ikusten eta desagertzen ari dira. Gaur egun, esku aurrean edo poltsikoan sartu nahi dugu dena. Mugikorrean aurkitu nahi dugu lehen zeruan aurkitzen genuena. Zeruari begiratu beharrean? Pantailei begira gaude. Eta zer galdu dugu? Urdin infinitua. Zeruaren mapa. Urrunera begiratzea, barrura begiratzeko. Eta argi kutsadura gutxitzeko zerbait egin dezakegu? Adibidez, herri eta hiribideetako farolei txapela jarri. Eta lortuko dugu horrela gure zerua garbitzea. Ba, guazen kale argiai txapelak jartzera? Horrela, hobeto ikusiko dugu unibertsoa. Eta unibertsotik ere hobeto ikusiko gaituztegu.